Ezkarratzezea trabeskatu genuen. Upelak, ardo barrikak, golde nabarrak, sardeak, timoiak, atelak, zareak, saskiak eta euritako jantziak nolanahika metatuak ziren. Pentsatu nuen. Etxe honetan ez dago emakumerik, eta ziztua da mutu ere bai, epaiaren matxismo kargaz jabeturik. Baziteken Santxok ordre letala baino desordrea maiteago izatea. Barkatuko didazue, ez dut garpiketaren egiteko astirik ukan. Alduna da dagit, Maiana zenduz geroztik. Maiana, nire emaztea. Kafea berotuko dizuet, akituak zarete. Ez da erraza hiritarrentzat gaua lur lanetan igatzea. Babak dituzue aurrean, ezta? Ez ere zen kausitzeko gehiago dena. Etxepare apesa zizpildua zen. Santxoren trufairea ebaki zuen. Uste nuen hilkutsaren sabelan janaren ilikiaren atzematea. Historio luzea da, eta tristea. Bulta honetan mutxitzen utziak zitezken bizkotxoak jalgi zituen armairutik eta kafea zerbitzatu zuen. Uraren beltzatzeko suteko ikatza baliatzen zuen Mari Petipierra izeba itxurenaren pareko edaria zen. Botatzeko gutizia zapaldu nuen eta herri zoriontsuz eskertuko nuen Santxoren onezia. Faltsua izaten banekien nik ere, ezain aspaldi ikasia. Mai buruan plantatu zen sorbaldak lertuak. Historio luzea da, eta tristea, errandizudan bezala. Tristea etzen 25 urteko epea garatu baita, norbait janaren bila abiatu artean. Tristea berdinki, isilik eta mutu egon garelako. Nitarik aste. Bizitzak ziren jokoan. Bai, janarena bereziki. Kisu mihi gaiztoaren ustezko segipenen ondorioz, eriora kondenatu zuten, polizia sekretuaren informatzaile omen zelako. Zuzendaritza batzordea iratiko janean juntatu zenean, Kisuk lekuko gisa, saltsa guztietako gizkeia zen Frantxis Mundutegi aurkeztu zuen. Biak bara-bara mintzatu ziren janaren kontra. Dirua ebatzi zuela, ez zela fidegarria, edesuri batekin solasean kuskuetu zuela Lubarriko herriko bestetan, zerrenda begi gosea bezain ase ezina zuen. Eta zuk zenuena jana eksekutatu. Bizkarrean behera ikara hotza tantakatu zitzaion. Hitzak erbaltzear zuzkan. Oldartu zitzaigun. Nik heldu dala jana, nondik duzue hori. Hala azaldu digu Etxeparek. Apeza izanagatik deus ezaki gizon horrek. Nik hildu dala jana, bazauzue. Norbaitek zerbait obratu baldin bazuen emakume gaixoaren alde. Nik neuk egin nuen ez beste neork. Txatxok erabaki zuenean, hau zabalak oro txatxit geritu ziren. Fitxik ez zuten erran. Nini bai nazkagarrien moduan kopetak apaltzen da kuskit oraino. Nagusi handiak hilketa obratuko zuen besoa hautatu bitartean. Zergaitik zu? Erraza da ulertzeko. Otxalar komandoaren sostengu taldeko kidea nintzen, baina ez duen ekitzetan kuraia erraldoia frogatzen zunaren osperik. Melenga nintzen haientzat. Gainera, Etxepareren trakako teorizatzaileek ziotenez, norberaren balioa biderkatu zen lagunik hurbilenaren kalitzeko kapable zinela agertzen baldin bazen duen. Anaiak anai erabiltzen zuen, aizpak aizpa, senarrak emaztea, adiskidak adiskede mina.